Lehen istorio juntan, eganen dizuegu nola deliberatu genuen herri-zerri ibiltzia istorio kondan. Duela zenbait urte, arrats batez, biak itsaso eta bidarrai arteko mendietan ibilki ginelarik, giro bitxi bat sentitu genuen. Arratseko 8 zitezkeen. Ohartu ginen, emeki ordu arte entzun genituen azantzak, txorien tiutak, haizearen kantua, ostuen firfira, bata bestearen ondotik isiltzen zirela, norbaitek itzaltzen balitu bezala. Ezkinen bat ere fida. Jes, erranio jokini, zegertatzen ari da. Halere, arbolen artean aintzinatu ginen, eta egundaino ikusi ezkenuen harpe baten aitzineraino heldu. Alta, mundaraingo kaskoa horberian genuen, hartzamendi ere iparla ezugun, ezkinen galduak. Bat batean, zerua urratu zuen argi bizi handi batek burua itzularazi zigun. Su bola handi bat agertu zen mundarain kaskoan. Debroen bisaia, erranion Katialini. Zer da hori? Susiri bat? Kometa bat? Zerua ziztu bizian zeharkatu zuen eta guginen tokira hurbildu zen. Orduan, harrituak gelditu ginen. Alimaleko marro batzuek orgai garagarri bat iratzen zuten. Eta orga hortan, sekula ikusi ezkenuen emazterik ederena bazegoen, zutik. Ezkinen mugitzen ahal, hatxaren hartzera ere ezkinen menturatzen. Andere ederura, poiki orgatik jautsi zen, eta gure gana etorri. Errantzigun beltzuri eginez. Guti dira tenore honetan ene etxetik pasatzera menturatzen direnak. Kopeta bat duzue. Horieko la, egoten alzarete. Bisitari guti ukandut azken denbora hauetan. Andere izena dut. Batzuek Dama edo Mari deitzen naute. Guk biek balditurik begiratzen genion. Eta orduan ojo bat entzun genuen. Eta ohartu ginen behi gorri batek andere segitzen zuela. Haren mahumak ongi etorria egiten zigun. Ez dakigu zenbat denbora zigon ginen. Hipnotizatuak bezala ginen, iduri zuen denbora gelditua zela. Anderek, arpearen sartzea erakutsi zigun eta erran. Hemen egonen naiz 7 urtez. Sartu aitzin, altxor bat utzi nahi dizuet. Gertatu zait urrea eskaintzea, baina zuei, opari aharoagoa emanen dizuet. Eta istorio batzuk kontatu zizkigun. Istorio xoragarriak, gu bezalako jende arruntak bekan baizik entzuten ez dituen ipuinak. Gero, harpean sartu zen, azken behako bat eman zigun eta ilunpean desagertu zen. Bulta batez zur eta lur gelditu ginen, eta amets luze batetik iratzartzen bagina bezala, elkarri so egin genion. Egun hortan deliberatu genuen, herri-zerri ibiliko ginela, istorio kondan.